Kaixo gaurta berekin gauz, eta galera batzuk egingo dizkiegu, Kaixo? Kaixo, egunon. Ze urteekin hasi zinen, eta zergaitik? Ni Arraunean hasi nintzen 12 urtegaz, azkenean Lekitxon egoten zen edo futbol taldea edo Arraun taldea, eta gu kuadriako batzuk futbolean ez ginen onak, eta 6-7 bat joan ginen Arraunera, eta gustatxakun, eta gainera Lekeition tradizio handia dago, eta hor jarraitzen dugu. Zaldaldi guzu apurtzu bat kirola nola den edo zer egiten dozuen? Kirola azkenean emoten dau erreza dela, baina bere komplikazioak badaukoz. Jakingo zuen moduan, hau traineruen historia hau dator Euskaldunak lehen arrantzan joaten ginenetik, eta hortik asko garatu da. Ez da modalidade olimpiko bat, Arrauna badago modalidade olimpikoa, baina aulkia mobitzen dena, eta guk egiten duguna da, hemen gauzen lekuan teknikamente landu, eta goaz, ez dakit. Eskerrik asko.